Ongi etorriak surf eskolara! Kaixo, ni Ander naiz. Eta ni Peio. Lehenik eta behin, uretan sartu aurretik, hobeto ezagutuko dugu nola hasi zen hainbeste gustatzen zaigun kirol zoragarri hau. Ez pentsatu surfa asmakizun modernoa denik, ez? Duela mende asko Hego Amerikan eta Hawaien praktikatzen zen. Dakizuenez, surfa olatuen zuzeneko aprobetxamenduari esker aparteko sentsazioak ematen digun kirola da. Era berean, haizaren eraginez eratzen da gehien bat, eta itsasoaren gainazala errastatzean uginak sortzen dira. Ugin horrek, jatorrizko lekuan sortzen diran indarraren arabera, ehundaka edo milaka kilo mugitu daitekez kostaldean hausten diran arte. Baina zein da surfaren jatorria? Baliteke surfa Hawaiian edo Kalifornian hasi zala pentsetea, eta herri horrek surfaren historian garrantzi handia daban arren, ez dirudi gure kirola han sortu zanik. Historialari askok diote surfaren jatorria polinesiarrei zor diegula. Izan be, polinesiarrek navegatzaile eta abenturasale handiak zirenez, gozau egiten eben olatuen gainean txirristatzeko plazeraz. Polinesiarrek lur barrien bila egindako bidaietan Hawaiiara iritsi ziren, eta bertan euren tradizioak eta kulturak eroan ebezan. Gaur egun surfalez ezagutzen dugun barne, hau da, olatuaren hormatik txirristatzea gorputzegaz edo egurrezko ol bategaz. Surfaren munduko historialari ezagunenak esaten da benez, surfaren lehen urratsak Hawaiitik, Pasku ertetara, Rapa Nui eta Zelanda berrira, Aotearoa uharteak doan triangulu polinesio izenaz ezagutzen dugun horretara kokatzen dira. Triangelu hori ozeano barean dago, eta Samoa, Tonga, Cooks, Tahiti, Marquesas, Tuamotus eta Austral uharteek osatzen dabe. Ugarte horietan guztietan surfa bere bizimoduaren zati garrantzitsu bat zen. Eta zer dira surfa Peru iparraldean edo Afrika ekialdean sortu zela dioten zurrumurru horiek? Erregistroen arabera surfa triangelu polinesioan sortu zen. Alan be onartu behar dugu beste esantxu batzuk be badagozela. Beste leku batzuetan artxipielagoetako ugartekaz inolako harremanik izan barik. Surfaren antzeko praktikak egiten ziren. Eta Peru iparraldea eta Afrikako mendebaldea dira nabarmenak. Baina, Peruko iparraldea? Bai, arrantzalekin erabaldotuta ifardo batzuk lotzen zituzten arrantzari bateko eta lehorretara itzultzeko olatuek itsasertzeraino txirristatzeko daben ahalmenaz balietan ziren. Antzinako Perun arrantzalea izan gura bazenduan surflari ona izatera behartuta zengozan. Fardel hauei tortoraren salditxoak deitzen zaie, eta historialari batzuk dinoe 4.000 urtetik gorako historia dauela. Bueno, guazen orain Hawaiiera, han bai garatu dutela ondo surfaren kultura, baina nola sortu zen? Behinetan deigarria da nola surfa garatu eta errotu zen Hawaii kulturan Europa aurreko garaietan. Hawaiiko surfa taula baten gainean olatuak korri dutea baino askoz gehiago zen, erritual bat zen. Hortik Hawaiiarrek oholak eraikitzeko sentiduten daben pasioa jaiotzen da, gaur egun mantendu duten dan pasioa. Hawaiiarrek nalu deitzen eutzen surfari. Enalu surfan aritzari, papa nalu surf taulari eta tamainaren eta egur motaren arabera bereizten ziren. Olo izeneko taulak zeuden, nagusientzat bakarrik egiten zirenak, wili-wili egurrean egiten ziren, eta 5 metroko luzera zuten, 70 kiloko pisuarekin. Bere neurriagatik taula horrek olatu aurrean jarri ondoren abiadura handia hartzen eben. Aizu, Ander, alaia taula ezagutzen duzu? Bai, horixe. Alaia, taula, koa egurrean edo egur harinean oinarritzen zan. Herriak erabiltzen eban ohol mota zan eta bere neurriak 3 metro eta 75 sentimetroraino iristen ziren. Ohol mota hau, oloak baino erabilgarriagoa zan. Eta zu, Peio, baldakizu paipoak zer ziren. Ez dut jakingo beste ohol mota bat zan, ezein ezaguna. Etxanik edo belauniko egoteko eta hortaz neurri laburrekoa.